Eta gaurkoan esan dizugun moduan San Fermin kontuak izanen ditugu mintzagai, zezenak hain zuzen ere, eta horretaz hitz egiteko Anima Naturalis, odoli gabeko San Ferminak bertako kide batekin egoteko aukera daukagu, Ainara Sagardoi, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloa telebistara. Kaixo, arratsaldeon, Bueno, eskerrik asko. zezenak aipatu ditugu, batez ere hau delako ardatza, ez? San Ferminetan badakigu zezenak nahiko protagonista ditugula. Noiz hasi zineten talde bezala martxan edo, gutxienez parte hartzen, San Ferminei begira noiz hasi zineten Iruñan? Iruñan, hortan 15. urtea izan da, horrelako ekintza burutzen dugula. 15 urte beraz, aramatzago Iruñan, daramatzate, ekintza hau burutzen. Zu noiz hasi zinen, honetan parte hartzen? 15 urte, gutxi gora bera. Eta zergatik erabaki zenuen honetan parte hartu behar zenuela? Uste dut Iruñan eta mundu osoa, baina ni Iruñakoa izanik, Iruñan zezenketekin amaitu beharko dugula eta horregatik hasi nintzen bertan parte hartzen. Hori da taldearen helburu nagusia? Bai eta ez, taldearen helburu nagusia animalien eskubideak defendatzea da. Bai agian oso mediatikoa dela direla zezenketak eta horrekin zer ikusia duten tradizio asko, baina horren atzekaldean ere beste animalien esplotazio beste modu asko daude. Arloka salkatu dezakegu, animalia janari gisa erabiltzen direla, adibidez abeltzaintza intensiboa edo foie grasa, arrantza horrelakoak, tradizioak, zezenketak barne, baina beste askotariko tradizioak ere badaude, txakurren borrokak adibidez izan daitezke, entretenimendu gisa animaliak baita, zirkoak, zoologikoak, aipatu beharra dago Iruñan zirko bat izan dela San Ferminetan eta horren aurkako protesta bat ere burutu izan dela aurten, eta gero janzkeraren kontua, larrua den bezala edo bibisekzio edo esperimentazio arloa baita. Zerekin bukatu behar da San Ferminetan? Egia esan azkeneko urte hauetan ere aldi berean, jai ereduaren inguruan ere asko hitz egiten ari da, ez? Baina zuek zerekin bukatuko zenukete San Ferminetan? Hori da, hasteko zezenketekin, baita entzierroarekin ere noski, baina hasteko nik uste dut helburua zezenketekin amaitzea dela, ez? Egia da gizarte mailan jende gehienak ikusten duela edo jende asko dagoela zezenketen kontra. Baina entzierroarekin ez da hori gertatzen, ez? Nolabait esateko, zatituago dago gizartea. Guk uste dugu zezenketekin amaituz geroz entzierroarekin ere amaituko dela. Entzierroetan ere animalia torturatua edo nolabaiteko sufrimendua ere jasaten du, horretarako ez dago animalien aurpegia edo haien ibilbidea ikusi besterik ez. Eta, bi tradizio horiekin hasteko amaitu beharra dago. Eta gero esan dudan bezala, edo zirkoak, edo horrelako beste hainbat ekintzakin ere. San Ferminetan badakigu jende asko mugitzen dela bi ekitaldi horien inguruan, ez? Bai zezenketetan, baita entzierroan ere. Zuek hausnartu duzue, hauek kentzekotan, pentsatu duzue alternatibarik? Zer egin daiteken honen ordez, ez? Adibidez, jendeari jartzen badiogu beste zeo zer, agian bukatu daiteke honekin? Bai, ez dakit beste hiri batzuetan nola izango den, baina Iruñan argi dago jendea zezenketetara ez dela zezenketetara joaten, nolabait horrela esateagatik. Jende asko peinekin joaten da, eta zertarako joaten da horra jendea ondo pasatzera. Berdin zaie zer gertatzen den fosoan, ez? Haiek nahi dutena da disfrutatu, ondo pasatu eta bar. Beraz, nik uste dut edozein alternatiba ontzat hartuko luketela, zakit edo kontzertuak egin daitezke, beste motatako ekintzak edo espektakuloak, eta azkenean peinak mugitzen badira eta ara joaten badira, nik uste dut jendea ere atzetik joango dela. Pentsatu duzu ez bide eraman behar den honekin bukatzeko? Ez instituzioetatik, gizartetik, nola egin behar dago? Adibidez, datorren astean, 160.000 sinadura aurkeztuko ditugu Iruñako udaletxean, zezenketen kontrako milaka pertsonek sinatutakoak. Beraz, uste dut gizarte mailan asko egin daitekela, horrelako ekintzak burutzen, manifestaldiak eta instituzioek ere lan asko dute egiteko. Adibidez, datorren astean baita Mallorcan beste lege berri bat,
lege berria ez aldatuko da legea, eta horrekin debekatu geratuko dira zezenketak. Beraz, uste dut dela guztion behar bat, ez? Gizarte arloan, instituzioan, eta Adibidez, Nafarroaren kasuan ze iritzi duzue instituzioen aldetik, ez? Harrera egin dizuete beraiek, badakizue zenolako iritzia duten honekiko? Bueno, badirudi asko ez dela aldatu, ez? Aldaketa bat izan da, baina zoritxarrez, arlonekin Iruñan gutxienez, zinegotziak ere joan dira, bi partidutakoak ezik, baina gainerakoak baita joan dira zezenketara, beraz, momentuz ez dugu aldaketa handirek sumatu lanbide horretan. Gizarteari dagokionez zenolako sentsibilizazioa ikusten duzue Iruñan eta Nafarroan, bakigu San Ferminetan gero, kanpotik etortzen den jende asko dagoela, ez? Bai, nik uste duz sentsibilitatea ondituz doala. Eta horretarako, duela, lehen esan dudan bezala, 15 urte pasatu dira ekintza hau egiten, eta aurten adibidez 4 ekintza burutu dira zezenketen aurka. Uztailaren batean manifestaldi bat egon zen, Iruñan animalien eskubideak Nafarroak antolatuta. Gero 5ean ekintza hau egon zen, Animal Naturalisek antolatuta. Gero beste bat 7an kale giranti taurinoa ere egon zen, eta 14ean omenaldi bat egin zitzaion zezenei. Beraz, uste dut, hori bakarrik esan da. Zerbait esan nahi duela horrek, ez? Hori da, bai. Ez dela bakarrik bat duela urte asko, ez dela. Zuen performance hori nahiko ospetsua egin daia, ez? Dagoeneko, 15 urte badira parte hartzen duzuela, uztailaren 5an egin zenuten, eta gainera esanguratsua bada, ez? Egiten duzuena, zer da Txupinazaren aurreko egun horretan egiten duzuena? Bai, egia esan behar da, entzierroek oso jartzun internazional handia dutela, jende askok ezagutzen duela, eta guk ere nahi duguna da, gure ekintza ere hain internazionala edo hain jartzun internazional handia izatea. Eta uste du lortzen dugula, uste mundu guztiak espero duela ekintza hori, zein izango den aurtengo sorpresa, eta beraz, nolabait eztabaida piztea, ez da gure helburua ekintza horrekin. Egia da, oso mediatikoa dela, oso originala, ez da manifestaldi arrunt bat bezalakoa, eta ontzat edo txarrerako jendeak eztabaida pizten da horrelako ekintzekin. Aurten zenbatek parte hartu zenuten? Asko goten zarete, ez? Bai, asko. Ehundaka edo, horregun ez irakurtzen jende asko, eta horren atzekalditik ere sekulako lana dago, kamarak, eta beraz, ez da bakarrik bertan performancean parte hartzen dutenek, baizik eta atzean dagoen lan guztia. Pozik gelditu zineten aurtengo elkarretaratze horrekin? Bai, oso pozik. Uste dut, aurreko urteetan bezala ere parte hartze handia izan dela, oso mediatikoa, toki guztietan atera izan da, beraz bai. Pozik, oso nahi. Bukatzeko, zezenik gabeko San Ferminak etorkizun hurbilean ikusten dituzue? Espero dugu baietz, hori esan bezala, azkenean jendea ez delako zezenketak ikustera joaten, baizik eta ondo pasatzera, disfrutatzera, nire San Fermina gustatzen zaizkit eta beste pertsona askori bezala, baina, zezenketari gabeko San Ferminenak badaudela pentsatzen dugu. Beraz, espero dut laizter izatea. Oso ondo. Herri galdaketa bat adibidez ongi ikusiko zenukete, Iruñan galdetzea, ez, jendeari zer uste den honen inguruan, hainbeste herri galdeketa egiten dira, ez, gaur egun adibidez Bigantzen kasuan eta hemen Iruña herrian egin dira galdeketa batzuk. Adibidez kasu ongi ikusiko zenukete? Izan daiteke, Donostian adibidez herri galdeketa egon da, eta Iruñan baita egin daiteke ikuste dut ideia ona dela. Baina hori pertsonen edo jendearen kontzientziatzea behar dugu, eta landu behar da gai hau, ez? Zen oso errotuta dago agian jendearen, ez dakit, kulturan edo ohituretan. Hori da, ohituretan ikusten dut. Oso Ainara. Mila esker egindako esfortzuagatik, onera Xaloara etortzagatik, gonbidatuta zaudete nahi duzunean berriz ere parte hartzera eta ongi izan. Eskerrik asko zuei.